Kirolatzadetik usi, udaberria pasatu dugu, eguzkirik gabe kasi, egun batean aterako ta danak barrura igesi, egun batean aterako ta danak barrura igesi. Bateko euri besteko aize, olako eta alako, baino gaur denak maiaren bueltan, egun handia dalako. Eguzkipia siesta eginez, egon litezkenak bapo, zeo zerrona espero dute, barruan dauden erako. Zeo zerrona espero dute, barruan dauden erako. Arratsaldeon kanpora beira, denek hainbeste bizio, baina barruan ere badegu ikuskizun ta funtzio. Espero duten horixe eman, besterik ez dut desio, eta albada emango dugu, espero baino geixio, eta albada emango dugu, espero baino geixio. Uda garaia bertan dalatan hasten gera zeharo, badakizue San Joanetan hainbeste ohitura dago, hiru laguntzar etorri gera, zuen txaloen esklabo, albada sua piztu nahi dugu, 24 ordu lehenago. Albada sua piztu nahi dugu, 24 ordu lehenago. Albada sua piztu nahi dugu, ta hori xede, tartean botaz bertxo gorri ta beste hainbat txiste berde. Sua pizleike bezperan eta igualdan ontzat mesede, sua itzaltzeko ez daudelako, hemengo gehienak ere. Sua itzaltzeko ez daudelako, hemengo gehienak ere. Piztu beharrik balda zurik, oraindik ez da aituta, alabadare bersolariak horretan gaude ohituta. Bi musu eman behar ikerri, belarritatik hartuta, hiru laguntzar aipatzeakin berdin du egin gaituta.
Hiru lagun zar aipatzeakin, berdin du egin gaituta. Ara arreta piztu dizue, Andoniren izjoguak, honen kontuak nola ez diren, inoiz nola alakoak, bersolariak izaten gera, sarrikotxen modukoak, alkartzen gera zarrak berriak, ta bigarren eskukoak. Alkartzen gera zarrak berriak, ta bigarren eskukoak. Ala gaztiak ta nola zaharrak, bigarrenguak bezala, ikerre gaurre egin nahi zuen, berriro gazte txartela. Ta Andoni zuke jakez gero hasi orain dena dela, hori esan da galtzen atera dana usted ni naizela. Hori esan da galtzen atera dana usted ni naizela. Kotxe klaseak hiru aipatuz, Ikerrek ze simpatia, hiltzear dago bizirik zegon, egoi egainan bihotz zatia. Zartua nago ta erretzea, izan leike zergatia, baina neronek borratu nuen, bastidore zenbakia. Baina neronek borratu nuen, bastidore zenbakia. Sarri erdia kantatu eta entzuten dira dobleak, mahaiburu ontara begiratuta, lotu dizaket kableak. Kotxen moduan ikusten ditut gure entzule nobleak, ara nun dauden deportiboak eta deskapotameak. Ara nun dauden deportiboak eta Gure artean beste olako bat, ere badegu hain zuzen. Garai bateko Ferrari gorri dotore bat bada hemen. Bastidoreko zenbakirike gizara juak ez omen, baino borratu ez zuen egin, hautsak tapatuko zuen. Baino borratu ez zuen egin, hautsak tapatuko zuen. Tor nabil eta motorronek
faltako akatsik, baina pixka bat edan ezkero, oraindik ez daukat hautsik. Deskapotable kenduta jarri, egiten dek iker kasik. Beraz gu ez gaituk deskapotable, deskapotatuak baizik. Beraz gu ez gaituk deskapotable, deskapotatuak baizik. Deskapotable enago baina, soberan daukat tokia. Badakizue denborarekin, luzatu zait bekokia. Erdi-erdian jarrita daukat, antena bat egokia. Mundu guztian entzun dezaket, segurako irratia. Mundu guztian entzun dezaket, segurako irratia. Baztar guztitan ura entzunez, ez da gero berriketa. Txoko mordo bat pasatu ditu, maleteruan maleta. Baino hemen du entrada bat ta hemen berriz errebuelta. Argi ibili laizter inondik ez tezu entzungo eta. Argi ibili laizter inondik ez tezu entzungo eta. Ileskasia da gaur egungo, izurrite izorrate. Taiker zubeldian nere ustez ez da, hortatik oso aparte. Adarra jotzen hasi eiz baina, igual euretzako kalte. Iredadean nik ere bapo, entzutenian arrate. Iredadean nik ere bapo, entzutenian arrate. Leno arrate entzuten zula, arazarraren eridak. Ia bekainak eta lepoak hartu dizkie seridak. Eta ikgazte ez neri bota, tipo hortako paridak. Bersolariak bitatik beaizkik, entradak eta salidak. Bersolariak bitatik beaizkik, entradak eta salidak. Nunbait ez zaio gustatu honi, bota diodan egia. Orain nolabait kontra egin, aita nolako komeria. Bat arrat eta beste hau segura, maiz bi entzuten aria. Berrogei arte ura izaten da gero Radio Maria. Berrogei arte ura izaten da gero Radio Maria.
2 urte eta Maria, berak esan du guztia, ni ere nintzan edade hortan probatzen zuen piztia. Salida eta irtenarena, ze ateraldi eztia. Ateraldia eta irtenaldia, gauza berdinak ez dira. Ateraldia eta irtenaldia, gauza berdinak ez dira. Gure gaztetxo izan ginen da, zartu gera esprinen, baina ez pentsa oraindik behintzat, ibili gera ezinen, radioaren gora beragin, jarri nau jakinen gainen, gu gazte ginenen Maria gino beto ibiltzen ginen. Gu gazte ginenen Mariakin hobeto ibiltzen ginen. Orain Maria edo Mario luzea omen zerrenda, baino oraindik gazte dagoen zubeldiaren agenda. Aurrena atera eike omen da, gero irten egiten da, ta ondokoak bukatze omen du, bere honetik irten da. Ta ondokoak bukatze omen du, bere honetik irten da. Gure aritzau jaiotzez bera, deu astea sukua, aldamenean adi egon naiz, bere jolas ta jokua. Nola izan leike horrein gaztea eta hain edukatua. Hor badaukazu misterion bat, zein da zure pekatua. Hor badaukazu misterion bat, zein da zure pekatua. Hogeita 2 urterekin, sasoian bezero, aritz ala muzdabil, ia egunero baina isiltasuna gordezazu gero, ezpaida pekatua kontatu ezkero, ezpaida pekatua kontatu ezkero. Hori horrela dala ohartu naiz jada, ta esango dedanakin ez hartu ikara. Pekatu ez da izaten hori horrela da, baino grazirik ez du kontatzen ez bada. Baino grazirik ez du kontatzen ez bada. Mutil txintxoa dugu, aritz ala fede, ez dut inoiz ikusi edan da xelebre, bere tokian beti
xutik eta trebe, pekatuik baldaukazu kontatzeko ere. Pekatuik baldaukazu kontatzeko ere. Aizen bat animali mendira igota, behorrak eta behiak eta ardi sorta, hemen badago mila ganadero mota, tabelarra mozteko jardinen robota. Zu kanpora begira zaudena nabarmen, barrura begiratuz jartzaitelen bailen, hori lehen sektoreko jaiko txiki omen, iker zerbaitegati daude hauek hemen, iker zerbaitegati daude hauek hemen. Ikerra bilatu da, adarra jotzera, baina ez du lortuko zuekin baizera. Nik bera ez detit sumatzen langile antzera, eguzkitan egonda izerditzen zera. Eguzkitan egonda izerditzen zera. Nu maitezte zu maite gindedan plana, ondo iruditu zait Andonin esana, honek beti izan du deportista fama, ilargi beteagin izadizen dana, ilargi beteagin izarditzen dana. Izardita, eguzkita, ilargi, xuabe, xuabe, izerditan takomen, bialper haue jabe, gazteari begira jarri baialare, azkenian inago izarditu gabe, azkenian inago izarditu gabe. Magisterio eskolan, hau estudiantea, lanik egiten ez dun, tipotunantea, karrera alperrizan hobe esatea, nik horri deitzen diot maisu izatea, nik horri deitzen diot maisu izatea. Izardie urruti gazten gaitzea, asko kostatzen zaie eune amaizea, earrazan ari zen bersoa aizea, lanik pro hau ez donak alperra deizea, lanik pro hau ez donak alperra deizea. Orain utziko zaitut Iker zula saio,
Zarrai kontu eskatzia dedalako naio, hemen lau bertxo bota tolosan bisaio, kontutik bizitzia horri deitzen zaio, kontutik bizitzia horri deitzen zaio. Hola bizi naizela, ote da problema, hori da topatu nun, biderik onena, kontu batzuk esan da patrikara dena, saiatzen diren denek lortzen ez dutena. Saiatzen diren denek lortzen ez dutena. Orain joango naiz, xarran alderdira ea sendatzen dedan, eindizun erida zapatu saioa ta, iganden segida kontutik ez da bizi, kantutik bizi da, kontutik ez da bizi, kantutik bizi da. Kontutik ta kantutik bizi mundiala, fenomeno bat data bueno ba normala, denek ez dute lortzen saiatu ala, uste dut zuregatik esaten zuala, uste dut zuregatik esaten zuala. Igual ez du ulertzen buru karratuak, baina nigan bersoak daude errotuak, plazarako milioika ordunik hartuak, kioskoak badaude bai gutxillo sartuak, kioskoak badaude gutxillo sartuak. Aragazteak zartan mekauela puta, nunbait etorri zaigu, indarrak hartuta, ni ia lan honetan nago nekatuta, nigatik kantatu duzukin pentsatuta, nigatik kantatu duzukin pentsatuta. Nigan inguratu da zarra horren suabe, baino alarez naiz jarriko nik rabe, kontutik ez naiz bizi baino iker alare, biotatik ni bizi naiz lanik egin gabe, biotatik ni bizi naiz lanik egin gabe. Hemen alperra zein den izketan jarduna, nere esku parea benetan leguna, baina nabarmenena da iker laguna, lanik haundinan nunbait segura orduna, lanik haundinan nunbait segura orduna.
bersoa txegina, ia sentitu oidet eskutako mina, ez gehiegi baino bai pixka bat egina, seguroak entzendet nik lanik gaudina. Seguroak omende guztiak entzear, baino ikerrez egin horren bestenear. Motuan pasiatuz tolosalde zehar, horrela ibiltzeko lana egin behar. Lan kontua hobeda besteren zatlaga, pensatze utxarekin ez darrian traba. Hiru maika luzeak dauzkagu hor ara, geure kontuak utziz gatozen bertara. Beraz goazen bertara horko alderdira, hemengo maiburuai eman da segida, lan kontua aipatu esan eta tira, zesan nahi dun mobilen behidazen nahi dira. Naiz gustora etorri dira denonuntza, ulertzeko egainaren bertsoaren funtsa. Nunbait behar dute luiar zarrorren laguntza, hauek ez dute ulertzen lehengo hizkuntza. Nere hizkuntza da lengua goxua, hemen maian hor dago illa kongresua. Hemen gaztetasuna begien jasua, ta hirugarren iskinean epaimai osua. Alde guztitarako jotzen du orkestak, ala eskatzen zigun gaur Larraizko festak. Hemen daude gazteak, mutilak ta neskak, aritzeintzuk ditugu hauei dituzten kezkak. Naiz eta bronkak izan etxian nagusi, ta heldutasun falta sarri erakutsi. Orain neska bat hartuta mutil bat utzi, baino hauek kezka hundirik ez diet ikusi. Aritzipin izazu egoki arreta, ta begiratu zuzen edo zeharreta. Kezkari nola ez dute eukiko puñeta, etxe bizitzak ere zozketan daudera. Etxe bizitzarekin kezkaren ertzean, pentsatu izan dugu aldia heltzean. Abatzisketan gora
pasa naiz goizean, hemen txalet bat dago zelaiba goizean. Mian eta Patrikan badute indarra, hemengo jendia da benetan azkarra. Ta txaletak zozketan daude barra-barra, boletua izaten da galesti xamarra. Olakorik enuen entzun oraindaino, arizaritu zera eskaxetainaino. Indarra izaten da edade hortaino, min gainean gehiago Patriketan baino. Nik ala ikusten den modu berdinetik, hemen inor ez dago bizi ezinetik. Gaztea ze izaten da nik ere badakit, beti indarra dago juizion gainetik. Hauek pobriak dira festan hasi arte, baino ai San Juanetan gastatu jotake. Ta ez esan Patrikan ez dutenik bate, bestela zuritotik hariko lirake. Zuritoa hartzen nun nik 6-tik 5-etan, ta orain aritz zaude hauekin kezketan. Paso luzetik aidira zure ustetan, zeuk zer egiten dezu herriko festetan.